eta gaur da gure ekitaldi, Mendiurrenaren ekitaldi akademikoen artean azkena. Hasieran esan genuen bezalaxe last but not least. Hemen dugu gurekin IKT batzordearen arduratuna, urte luzetan eskarmentu luzea daukana Euskaltzaindiaren zeregin digitaletan, orduan izen horrekin ezien ezagunak, baina Andoni Sagarnak gurekin dago eta berari emango diotitza hitzoiek agurtzeko, bukatzeko gaurkoa, buka dezadan gaurkoa. Andoni, zuk duzu hitza. Eskerrik asko. Zaila da, 200 hauetan esandako guztia nola baitere labur biltzea, beraz, ez da labur biltzea baizik eta nola baitere, eskertzea, agur egitea, eta gutxi gora bera zer erabili dugun eskuartean adiraztea. Jardunaldi bete-beteak izan ditugu benetan atzo eta gaur. Tarteka pozik egon gara, orain arte egindakoa aintzat hartzekoa dela ikusita. Beste une batzuetan, beldur pixka bat ere sartu zaigu, datozkigun erronken tamainaz ohartu garenean. Dena den, hitzaldi interesgarriak entzun ditugu, datozen egunetan hausnartu eta digeritu beharrezkoak. Hizpide izan ditugu digitalizazioaren abiadura eta indarra, hizkuntza teknologiaren joera berriak, ikasketa sakona eta sare neuronalak, ahozkoaren interpretazioa, korpus dialektalak, ahozkoak eta historikoak lematizatu eta etiketatzeko zailtasunak, sare sozialetako hizkera, estandarizazioaren benetako eragina ebaluatu beharra, Mikel Zalbideren hitzak pixkatxo bat, nire mailu txikiarekin bere hiltzea handi hori pitin bat geixo sartu nahi nuke, hain zuzen. Iruditu zaidalako puntu garrantzitsua dela eta hemen eta beste leku batzuetan ere ez hain landuan ere ustez. Hain zuzen, metafora atxo bat edo erabiliko dut. Ingenieritzan kontrol sistemen funtzionamendua ikasi dugunok, Mikel Zalbidek barne, bi sistema mota bereizten ditugu. Begizta irekikoak eta feedback bidez funtzionamentua hobetzen dutenak. Zesan nahi da, lehenengoa, begizta irekikoak dira, hau egin zazu motor bati esate baterako, eta haizu, nik esan dizut, beraz bete egin behar duzu, nik agindutakoa. Baina ez da normalen hori gertatzen, motorrari sartzen zaizkion kargak eta bar, aldatzen dira, eta guk esan diogu alako abiaduratan ibiltzea, baina ezkenean ez da ibiltzen. Nola konpontzen da hori? Bain zuzen feedback bidez. Zer da feedbacka? Badakizue, baina berriro esango dut. Hartzen duzu motor horren abiaduraren neurria, nik esan nion 1500 itzulitan ibiltzeko, baina ez dabil 1500ean, 1400ean dabil. Beraz, nik sartu behar diot pixka bat, elikatu egin behar dut pixka gehiago, ondo ebildadin. Hizkuntzarekin konparatuta, esango nuke, guk arauak hor zabaldu ditugu, baina ez dakigu gaur egun askorik horiek duten eraginaz. Metafora bat da, eta ez da metafora bakarrik. Nik uste, eta hori Mikelekin sartu aurretik komentatu dudan gauza da, tresnatxo bat behintzat badaukagu ondo erabiltzen ikasiko bagenu baliagarra izan daitekena. Korpusak dira. Bai orotarikoarena, bai 20. mendekoa eta bai lexikoaren betokikoa. Ikusten baldin baditugu aldaketak nondik nora joan diren, ikusten baldin badugu esan ditugun arauetatik zein betetzen diren eta ez, seguru asko ondorioak aterako ditugu gauzako betzeko. Ez da luzatu nahi hau, ez diot itzalik egin nahi Mikeli, baino bai lehen esan dudan bezala, nire mailu txikiaz, bere hiltzea handi hori, pitin bat gehiago sartu bai. Ezagutu ditugu beste hainbat gai mamitsu. Ezagutu izan ditugu iraganeko eta oraintxeko esperientziak euskararenak, espainierarenak, frisierarenak, galizierarenak, katalanarenak, frantsesarenak eta oksitariarenak. Ezin gara geratu lagundu diguten guztiei eskerrak eman gabe. Bereziki, kanpotik etorri direnei, ze haiek esfortzu txiki bat, edo handiagoa behintzat egin dute gu baino. Eskerrik asko zuen ekarpenengatik. Asko ikasi dugu guztiongandik. Euskaltzaindiak
etxeko lanez beteta darama bizkar zorroa. Etxerakoan, bidaia ona izan dezazutela. Eta agur. Mila esker eta bukatzeko labur-labur Euskaltzaindiaren izenean berriro ere. Mila esker guztioi, islari, entzule, antolakuntzan, ibili zareten guztioi, jardun duzuen guztioi, mila esker. Mila esker eta Andonik esan duen bezalaxe, baditugu etxeko lanak, baditugu egin beharrekoak, eta egin beharreko horietan uste dugu gurekin batera egon zaretenok, lagun, adiskide eta laguntzaile izango zaituztegula. Beraz, gure konpromisoa argi dago. Gure konpromisoa gaur, beste askoren artean, baina gure konpromiso sendoa da digitalizazioa eta ingurune digital horretatik Euskaltzaindiak betidanik egin dituen horietan, bai Iker eta bai Jagonen aplikatzea. Nik agur esango dizuet, baina agur baino esango nuke hurrengo batera arte. Seguru bainago gure erakunde, gure akademien arteko hurrengo hori ere laster etorriko dela.